bukatu da, urduritasunaren urderoko estropada, eta zehaztuta geratu da zein talde ariko diren Kontxako banderaren bi igandetan. Emakumezkoetan hauek izan dira zailkatuak, Ribeira, San Juan, Orillo, Arraun, Kaiku, Ibaika eta Tolosaldea. Gizonezkoetan aldiz, ondorengo hauek. Urdaibai, Orillo, Ziorbena, Hondarribi, Kabo, San Pedro eta Santurtzi. Arraunlariak behaien lana bukatu dituzten bitartian eta behaien tokitara zigoazten heinean, adierazpen batzuk ere bildu ditugu eta hauek dira. Bai, pues azkenean 8. gelditzea puta bat da, baina bueno, bagenekien gauzak oso ongi egin behar genituela sartzeko, eta bueno, ba, kanpoan gelditu gara. Beste batzu utzi zaituzte kanpoan, oso galdu dezue, o ze izan da? Bueno, ez dakit zer esan, ez? Si abogan ja kanpoan geundela usteet, eta bueno, ez dugu gure bizitzako estropadarik egin, baina txarragoak ere egin ditugu, orduan. Bueno, ba, emaitzekin konformatu behar eta hurrengo denboraldiari begira, ez? Hori da, aurten bueno, aldaketa desente duki ditugu eta bai generatzi aldaketa bat gehien bat eta bueno, ba oso pozikan gauden taldiakin eta gaztetxoekin hemen egotea. Horregatik poz bikoitza, ez? Bai, hori da. Azkenean, bueno, pues etzatoz, seguru zatoz badakizulako gauzak ondoin dituzula urtean zehar, baina ba, nerbio hori igual beste tamaina handiagoa izan da, ez? Bai, nerbioa pixka traizionatu indigute bigarren partian gehien bat. Baina, bueno, defendatu bera, esan deguna, gaizki inda, seigarren egin bali madegu, ba, listo, hoi firmatzen genuen. Bai, bueno, ba, genekin pixka estropa guri eite bagenun, ba, posilea de pixka tekuiko genula, eta hasieratik ontzila oso suelto zihuan, da, kanpoa eta bai barrua oso azkar ibiligea, eta azkenen seigarren eta ondo sartuta. Barrura igual, markaude zu dezea, ez? Bai, bueno, kanpoare sensazio honak inda desgaztea ondigi gabe aldatu geha kanpoa eta geho barruako ondo etorri zaigu. Arindua dartuek, pixua gendue gainetik? Bueno, pixua azkenen gure helburu nauzetena liga mantentzia zan. Eta hori lortuta geho, ba, bueno, hau ja pixikat izango zan, pues, ginda hori, o, zera hori, eta azkenen lortu dugu hori, eta ba, oso guztua. Iazko arantzat hori denak, entzaitu kaskar, holako emaitzak? Bai, lehen gorten segundo bateatik ez ginen zartu, eta bueno, ba, urten ikuste genuen lehen gorteko tankeran, da azkenen, bueno, estropa oso ona atea zaigu, eta oso guztua daude. Kampuan gehaudekena ondarro aurrenekoa, ama oso egun da gehaudek, aurrenekotik ganez? Ja, bai, ez teki segunduk eta ez teki guri esan digue barrun eta aurrenak ondarru jamago segundu, jode, ba, azkenen gauza estua junda, eh? Urrengo bi gandetan, gozatu? Bueno, bai, gure helburu nauzetena zartzia zan eta azkenen, ba, bi gande hauetan gozatzia tokatzaigu. Bai, ba, esan detena, sensazio aldetik, sobretot, bueltak, kanpoa galana ondo indeu, nire dutze duntzilare ondo zikoan, arraunian, ba ondo, eta hortxe ginen, denboa esatezun, ba hortxe, segundu batian, segundu, bi segundu, ba, bueno, eta barruaka, ba, egila da, baina beroketan da ikusi deu, eta bagenekin, ba, bueno, nahizta sensazioak ez izan oso onak, ba, bueno, danentzako egon goziala problemak, eta arraunian inbiertzala, eta, bueno, ba hortxe, bestiak ikusten ez, ba, hobeto esi gindue, baina, bueno, nik ez zaitirutzen lan txarra indeunik, nik uste guzteateko motiba azkaula, baina, bueno, pena hondi jakin, azkenean, bai, batez ere mutilekin ilusio handia ekarri gue. Ta bueno, ba hor kanpoan gatzia, ba bueno, ba bi segundu, bai, baina bueno, nik uste pasago zaigula ta bueno, a ber denboraldi ondo bukatze den da. Guendi bi estropa gatze eskigu ta bueno, aldan ondo nabukatu ta gaur aiatze ginian bezala aiatzia aukera hoekin, taldia zeon bezala banetzako lorpen handia izan dua ta bueno, ba ba, bi segundu terdio azkarro izan ezkeo, ba, beste arpegi bat egiko genu, baina bueno, hor ba, momentu gizatea, ba, bueno, izlati barrua pare bat olature hartitugu, hor pixka moztu du, baina ez da nahikoa izan, da, bueno, ba, azkenian hemen dana ondo inbierda, eta bueno, ba, zazpiku baino beti indugela, noteuko.